giza eskubideak edo eskubideren bat aintzat hartu eta gardentasunez modu profesionalean jokatzen duen auzitegi batekin, mesedez? Ay, no, es que entonces se han confundido de la conexión. No, esto es la Audiencia Nacional. Esaten banik zintzala boto izuzena sakatzen ari. Ezue, gaur, asteartea da. Eta Madrila guaz. Zer dago Madrilen? Besteak beste salbuespen auzitegiak legeari dagokionean eta teknologiari dagokionean baita ere. Buenos días, ¿nos escucha y nos ve bien? No le escuchamos a usted, no le escuchamos. Buenos días. Sí, ahora sí, buenos días. Buenos días. ¿Es usted el agente con número de carnet profesional 38.259? Apostuak, bada ez da zenbaki festa o ez da loteria, baina, batzuk diote loteria makaurra ere badela, bertatik igarotzea egokitu ezkero, baldintzak kaskarretan eta normalkean inkomunikazio eta tortura egoeren ondotik igarotzen baita edo iristen baita bertara igaro da, zoritxarrez, asko eta asko. No, 84761. 50.961. No, yo estoy esperando una llamada del penal 24 de Madrid. Ay, no, es que entonces se han confundido de la conexión. No, esto es la Audiencia Nacional. Laxe kontuak eta komeriak, baina hau bakarrik ez. Hori epailearen tarte horretan, baina epaileaz gainera entzun ditugu abokatuak, estatuko ordezkari juridikoak, bestelako abokatu batzuk ere bai, baina interesgarriena gaurko ez behintzat, gaurko utzisaioari dagokionean, Iratxe Sortzabalen defentsa abokatuak, Guardia Zibileko peritu ditzen zaie, baina Guardia Zibileko ordezkariei egindako itaunketa, badirudi eta zenbait dokumentutan, akaso txostenak ez dira oso antzekoak, tortura salaketak faltsuak direla argudiatu nahian, eta aldiz delitu handiak edozeinen bizkar uzteko, edozein modutan, edozein preziotan. ¿Tenían conocimiento ustedes que faltaba la última línea del párrafo del...? ¿No? No, desconocían. Desconocían este extremo. No, es que no. ¿Puede formular usted bien la pregunta? Es que no le hemos entendido. Bai, hori da. Mesedez, formulatu behar den bezala galdera, batez ere, gogoko galdera ez baldin bada, edota estuasunean jartzen baldin badu, Guardia Zibila. Formularé igual de bien. ¿A ustedes les constaba que faltaba la última frase, las dos últimas frases del párrafo primero? Aria jarraitzen nahi zarete, ezta? Bueno, tira, orduan zein da kontua? Nora helduko gara kontu honekin? Anteriormente no conocemos el euskera. Akabáramos. Euskararen ezagutza falta. Zer pentsatu ematen duenek, baina ez honek bakarrik. Hauek akaso gaurko irudi hautatu batzu direlako, baina oro har auzi guzti honek zer esan emango duelako. Epaia noiz iritsiko zain geratu baita gaur auzi saioa. Gaur Maideren abizenak berriz ere gaizki esango ditut, beraz Maider F. Galardi gaur gurean da, analisia eskatuko digulako, zergatik Iratxe Sortzabalen auzia ez delako auzi soil bat, aurrera begira mugarri ere izan daitekelako. Tortura lazgarrien kasua ez behin, birritan ere bai, euroagindu bat tarteko, eta Frantziak Espainiari egindako entrega bat tarteko. Hori bai, errepikatzen den elementua, Guardia Zibilaren, estatuko segurtasun indarrek egindako txosten baten gainean
eraiketako auzia, baina froga bat beharrezkoa izaten da. Auzipetutakoaren autoinkulpazioa, ez da, Maider? Bai, ez dakit gero ikusiko ditugun beste irudi batzuk, baina atzo Iratxek oso ondo azaldu zuen autoinkulpazio hori nondik eta nora etorri zen egun batzuetako torturaldiaren ostean, eta esatezun, hirugarren aukera hori zala, bere autoinkulpazioa eta gainera epailearen aurrean gero hori berriro etzula berretsi testigantza hori, ez? Orduan nik uste bere hitzak oso argigarria diala eta oso ondo esplikatzen dula. Beste ardura batzuk hartzen ditu, onartzen du beste kontu batzuetan aritzen zala, baina garai hortan ez eukala etarekin horrelako harremanik, bestelakoa bai, aitortzen du, baina horrelakoa ez. Orduan uste oso argigarria dela Iratxek esaten duna. Uste ere epaiketa hau datorrela oso momentu diferente baten, 2001ko atxiloketaren ondoriozko testigantza da Iratxerena, 21 urte pasatu dira, eta nik uste testu ingurua ere asko aldatu dela, eta beste edozein gatazkaren konponbiderako beste edozein testu ingurutan, beste edozein herrialdetan bestera batera aztertuko litzatekela, eta ez Audientzia Nazionalaren itzalpean horregatik etorri dira nazioarteko hainbat ikuskari horiek eskatu dute Iratxe Sorzabali eskatzen zaizkion 56 urteko kondena hori bertan bera uzteko, eskatzen zaio aintzat hartzeko egoera berria, eta badago beste aldagai bat, eta da naiz eta Frantziak egia dan, Iratxe naiz eta Frantzian egon kondena betetzen, eta leku aldatu duten edo ekarri duten Espainiara epaibide hau tarteko, gogoratu behar du 2020en Iratxe epaitu zutela Frantzian, eta frogatutzat eman zen torturapean egin zitula autoakusazioa hauek Iratxek. Eta horregatik ikusi zela Istanbuleko protokoloa ezarritazekala eta hain zuzen ere epaiketa hortan esandakoak ez zirela baliogarriak torturapean egindako esanak zirelako. Orduan hori guztia kontutan hartuta gaur berriro Audientzia Nazionalean entzutea, Guardia Zibila nola betiko txosten bat daukan, fiskala esaten oso frogatutzat eman dela Xixongo eta beste atentatu honetan Iratxek eukizuen zerikusia, gehi estatuko abokatua, gehi biktimen elkarte, terrorismoaren biktimen elkarteak egin duen akusazioa, ikusten da denboran desfasatuta dagoela, eta aldi berean ez dagoela borondaterik benetan gertatutakoa ikertzeko kontuan hartuta, eta azpimarratu nahi dut, daudela irudi batzuk besteak baino gehiago, nahiz eta badakigun, eta jasota dagoen, 5.000 torturatutik gora egon dela, ez Jaurlaritzaren txosten batek esaten du hori, 5.000 horietatik batzuk egiten dira ezagunak, ez, eta irudi batzuk egiten dira ezagunak, eta Jose Arregirenarekin eta Igor Porturenarekin batera esango nuke Iratxeren irudi horiek, ez, Bizkarra Erreta oso ikonikoak izan direla, tortura herri honetan zer izan da adierazteko. Balaxe, nazioarteko bitartekari zenbaitek, tartean Brian Currin bezalako izen ezagunek, transizio justizia edo justizia transizionalaren garaiak direla nabarmendu nahi izan dute, auzi honen atarian izan ere asko eta asko dira, ez esateagatik. Gehienak edo guztiak torturapean ateratako deklarazioetan oinarritutako zigor kondenak urte luzetakoak eta oraindik orain espetxean mantentzen dituztenak asko eta asko. Gauzak honela, Iratxe Sorzabalen herrikideak ere bertaratu dira. Iratxe Sorzabalen auzi saio honetan Irungo herritarrak deklarazioa ere egin duelako eta gordina gogorra, baina lekukotza bertan azalduta. Iratxe Sorzabal torturapean lortutako autoinkulpazioengatik epaituko izango dela. Frantziak Espainiaratu du horrengatik, naiz eta jakin eta frogatu torturatu izan duzuela, eta hori bera salatu nahi dugu. Torturapean egindako deklarazioekin epaiketarik etzen egon behar, eta epaitukutzat norbait epaitu izan behar izan barko ziren torturatu zuten Guardia Zibilak. Orduan bere askatasun eskatu nahi dugu, eta berekin gaudela bera eta bere senideekin batzen dugula. En la Guardia Civil, en esos 5 días que estuve incomunicada, la Guardia Civil, bajo tortura, me obligó a hacer ciertas declaraciones donde me obligaron a autoinculparme e inculpar a otras personas
en varias acciones, entre ellas las que me están acusando hoy mismo. Usted ha dicho que tenía usted en los costados, se le fotografió, tenía usted de carne viva, quemado por las descargas eléctricas que le aplicaron. ¿Cómo fue esto? ¿Dónde, en qué momento? Eso fue cuando me detuvieron y me llevaron al cuartel de Inchaurrondo y luego me llevaron a la casa de Hernani a hacer el registro. Después de eso me metieron en un coche y ahí me trasladaron a Madrid. Y fue ahí donde empezó todo el infierno. Y es ahí, en ese viaje, es ahí, en el coche, donde me aplican esas descargas. Es ahí donde me golpean, donde me insultan, donde me soban, donde me dejan, donde me asfixian, donde pierdo el conocimiento, donde me queman. Es ahí donde me aplican todo eso. Usted la ha definido como cantada, no como autocrítica. Sí, es que no tiene nada que ver una cosa con la otra. Y relato exactamente todo lo que me obligaron a decir. Y luego cuento en qué condiciones me obligaron a decir todo eso, que es la segunda parte de la carta, donde cuento todos los interrogatorios, es decir, sesiones de tortura. Zure indarra sentitzen dut nigan, baina baita zure itoaldi lastura eta oinazea ere. Biluztu zintuzten, biluztu minduten. Jipoitu zintuzten, jipoitu minduten. Infernua biziarazi zizuten. Iratxe Sortzabalen lekukotza zen hori, eta azken irudiak berriz bi arnas laster ikusteko aukera izango dugun dokumentala. Eta bi arnas horiek zeintzuk dira, azkenean emakumeen arteko zubi horiek, eta kasunetan Iratxe Sortzabal eta bere amarren arteko bizipenak. Torturak ez diolako norbanako bati bakarrik eragiten, azkenean inguruan, komunitatean, etxean eta gertukoenengan duen kolpe eta arrasto latz hori. Emakumeengan torturak arrastoa bereziki praktika konkretu ere baduelako, Maider. Eta bitu, dokumentala oso interesgarria izango da, torturaren beste testigantza bat ezagutzeaz gain, bi protagonista emakume izateagatik, eta zuk esan dezun bezala, torturatuaz gain eta torturaren momentuaz gain, horrek ondorengoan, bizitza osoan zehar duen eragina eta dituen ez bakarrik plano fisikoan, baizik eta plano psikologikoan eta plano emozionalean eta bizitzaren beste hainbat arlotan duen eraginaz jabetzeko begirada feminista beharrezkoa da, ez naiz ari bakarrik torturatutako emakumei buruz, baizik eta oro har tortura aztertzeko betaurreko horietaz baino egia da, gatazka nola eta kartzelan nola, atxiloaldian eta torturaldian ere emakumeak nik esate eta indarkeria sexualizatua jasaten dutela, ez? Hau da, emakume izateagatik eta haien gorputz hori sexualizatzeagatik jasaten duten indarkeria. Eta justo Twitterren Iratxeren epaiketaren harira, Errikia da Uxoa Olaiak ere bere garaian kartzelatuta egon zen eta preso ere egon zen eta aipatzen zuen egunen baten ireki beharko dela meloia tortura jasan dituzten emakumeena, ez? Kasu honetan ez da berria nola adibidez tratu txar berbalak ematen dizkieten, ez gogoratzen ez reportaje bat genula Ekina Izagirre, Sandra Barrenetxe eta Sara Majarenasekin eta aipatzen zuten emakume izateagatik nola gutxi esten zituzten, esaten galdetzen diete zuek zarete komandoko putak, zuek seguro bakarrikan kantzuntzi garbitzera dedikatzen zeratela, seguro zaudete zuek ama izan zuela, zuen seme alabei dedikatuko gara esatea ze gaiztoa dian zuen amak, ez? Hor badago aldagai hori. Baina hortaz aparte, tratu txar praktika fisikoetan ere, emakume izatearena beste arrisku faktore bada, ez? Zenbat aldiz, bortxatuko dituztela mehatxu egin diete, zenbat aldiz sartu dizkiete ere makilak alutik, bortxaketak egon dira, eta beraz indarkeria sexualizatu hori existitu da. Orduan ikuste eta oso importantea dela ere, hau argitan ematea, ez da bakarrik erabateko kutsu matxista duka, baina kutsu homofoba eduki duten bestelako tortura praktikak ere ezagutzen ditugu naiz eta gutxiago ezagutu,
Eta hain zuzen ere, Martxelo Otamendik beti esaten du, ez? Niri egin zizkidaten praktika homofobo haue guztiak eta tortura modu homofobo hortan enfokatze hori zan beraiek uste zutelako ni inoiz enintzala usartuko horrela torturatu nindutela esatera ez salatzeko nire buruan nolabait eta esateko homosexuala nintzala, ez? Eta aldiz egin zuen. Eta nik usteet kasu honetan ere emakumei modu hortara ematen zaizkiela tratu txarrak eta torturak, hain zuzen ere gero askoz lotxa handiagoarekin ere bizi ezulako, askoz ere modu intimoago baten bizi ezulako eta zauri hori oso irekita gelditzen delako. Inma Gomilaren kasua ere hor dago, ez? Egunkariaren auziarekin atxilotu zuten, tratu txarra jasan zitun, kutsu sexistako tortura jasan zitun eta zerako umetokiko minbiziarekin hil zen handik urte batzutara. Beraz, nik usteet erabat ireki beharreko kutxa dela eta benetan ikusi zer gertatu den orain arte ilunpean eta isilean ondan guzti hau. Eta Maiderrek aipatu duen azkenari horretatik tiraka, hain zuzen ere, tortura min bizi bilakatzen delako, bizi ibilbidean hor inkrustatuta geratzen den bizipen lasgarria delako. Aizue, aipatu dizuegu, gaurko kontakizuna egin ere bai, baina bihotza ere auspotu egin beharra dago, arnaz hartu, indar berritu, eta indar berritzeko ze gauza ona den batzutan, erauzi, egunerokotik atera eta maskara atera, ez dut esaten musukoa, benetako maskaradak badatozelako. Barkoxera guaz, Zubero bakizuen ondagon, Barkoxe mauletik pitin bat urrunduaz, baina aintzat hartu, Zuberoako herrien tamainak, hemen akaso Kantauri isurialdean ohituta gauden tamainetakoak ez direla, beraz, han, elkar gehiago ezagutzen dute, eta oraindik ere komunitatean bizitzeko ahalegina egiten dute. Aupa maskaradak, eskerrak badatozela berriz ere. Azkenekoz, edizak zabaltzu daizkideala. Bam! Bam! Hola, aski. Zipabo, ebizu. Ale, Pichu, aiadi! Hi botzen dira jakatxezak! Aia, sohar dideia! Goago? Argizagiak argitzen dizu! Zelietan errespeite, haren bere parere. Aizue, zeinek zioen euskara zaila dela, aizue, xiberutarra da munduko hizkuntzarik, aberatsena esango dugu, zailena ez, aberatxena eta akaso guretzako misterioa handiena gordetzen duena, oraindik orain, ondarrutarrak, baina askoz ere gehiago. Twitteren irakurri dio baten batzuri, hegoaldeko umorea da hori. Ba ez, badago, haratago joaten denik ere. Aizue, gaur Euskal Kultur Berpizkundearen bide horretan, maskaraetatik aurre esaterako orduan, Monzon Ganuza sariak epatuko bizkizuegu,
Eta bukatzeko berriz, Gabilan, Eskoroto, badakizuen orden, nortzen hori ere memoria historikoa, ezta? Tira, gaur guzti honekin utziko zaituztegu, baina ezaztu, kolpez kolpe egunero dela hemen, Maider, eskerrik asko, beste bain ere gurean izategatik. Zubiekin, zuei. Ederki, ondo izan. Datorren hilean 51 urte beteko dira Telesforo Monzon hiltzela. Utopikoa! Egiten diote munduari aurrera arazi! Zuek utopikoak ekarriko duzute Euskadiko askatasuna! Monzonek eta Maria Josefa Ganuzak bezala bizitzaren ardatz nagusi Euskal Herria, Euskara eta Euskal Kultura izan dituzena komentzeko Monzon Ganuza saria sortzea erabaki zuten iaz Olaso Dorrea Fundazioak eta Bergarako udalak. Esan nahi hori izango du egun honek, ez pixka bat bizitza oparo horiek ospatzearena. Lehenengo saria Ipar Euskal Herriko ikastolen mugimenduan aitzindari izandako Libe Goñi Seaskako lehen andereñoari eman zioten. Aurtengoan saria herrian geratu da eta bi sari banatuko dira. Jose Luis Elkorok eta Mari Carmen Aiastui jasoko dute, Euskal Herriari bizitza bete lan eskaini diotela aitortu eta omentzeko. Egin dugu, guk egin nuen gure garaian, eta nik uste dut eredu utzi dugula jarraitzeko bide hortatik. Jose Luis Elkorok 1976ko alkateen mugimenduko figura emblematikoa izan zen. Euskal Herriak bere izenean hitz egiteko instituzio eta botere legitimoak ez zituenean, bozeramaile eta ordezkari ez ezik herria gobernatu ere egin zuen alkate ausarten taldekoa. Eta Mari Carmen beti izan du ondoan eta babesten beti kide. Nortasuna, gure eskubideak, gure jabetasuna, batez ere Euskal Herria behar du jabetasuna, ez gara jabeak. Beste batzuk aintzen dituzte, eta guk egin du behar dugu. Gure helburu nagusia hori da, jabetasuna. Aurtengo Monzon Ganuza saria martxoaren 10ean Bergarako seminarixoan izango den ekitaldian jasoko dute Elkorok eta Aiastuik. Ia, aurreantzean, gehiaran, gaur ditzeran bezala denok elkartuta urratzak ematen. Liburua niretzat oso berezia da, ez? Azkenean da Marco Antonio San de Azeroren bizitza edo ibilbidea, ez? Eta, Iruñan eta Nafarroan nire ustez izan zen oso pertsona gertukoa eta maite egiten zena, ez? Marco Antonio nire ustez izan zen oso pertsona muituta, oso azkarra, bai, eta asko gustatzen zitzaioan bai musika talde ezberdinak, kultura eta mugimendu alternatiboak, ez? Orduan nire ustez garai hartako egoeran eta garai hartako Iruñan oso pertsona garrantzitsua, liderra moduan esango nuke. Azkenean asko gustatu egin zait ezagutzea pertsona, ez? Zeren ni maite minutuan nengoen pertsonaiekin markau, eta ezagutzea bere pertsona nolakoa zen astean zehar edo zer pentsatzen zuen edo zer gustatzen zitzaion, ez? Musikaz gain, horrekin geratzen naiz. El partido comenzó, la afición en posición en el estadio de San Pedro. ¡Apa, bro! Chile medio presupuesto, Nizanos y Parmalat, las camisetas de los equipos a la luz ya pancharán. Hitzak esaten duen bezala, pertsonaiak dira, ez? Eta nire ustez, pertsonaietan zegoenean aktore bat bezala zen, ez? Bai Eskrotorekin eta batez ere Gabilanekin, ez? Hori, betetzen zuen paper bat. Baina atzetik eta oinarrietan beti zegoen bere xarma, ez? Bere pertsona, bere punkismoa ere, Marco Antonioren personalitatea, bai, nortasuna. Eskrotorena badator irratiko programa batetik,
bai, krotalo eta, eta gero, geratu zen eskorto. Eta gero, gabilanena, Josu guajoloteak komentatzen zuen oso antza handia zuela Warner Broseko El Gabilan eta Gaio Claudiorekin agertzen zenan El Gabilan eta horrexatik jarri zion ez izena hori. Tijuanetako garaian, rock radikal basko zegoen puri-purian eta talde pilo bat sartu ziren kontzertu hortan eta Tijuanakoek baita ere. Baina gero oso bitxia izan zen Naparmexarena, ez? Azkenean berak asmatu zuen genero berri bat eta hori oso zaila zen hemen, Iruñan, Nafarroan. Esango nuke edozein lekutan, baina konturatzeko ze azkarra eta ze ingenioa zeukan, hori asmatzea musika genero bat ez da bat ere arrunta. Musika tipo aldetik, musika mota aldetik ez zuten zer ikusirik, baina mezuak bai. Alde batetik punka moduan edo rantxerekin, baina bereziki hori punkismo hori mantentzen zen. Eta oso bitxia zen bigarren garaian, guajolotekin, jende edo pertsona guztiek dantzatzen zutela, jiji jojo barre egiten edo, baina mezua han zegoen. Insumisioaren alde, edo migrazioaren kontra, edo salatzen drogekin kontrabandoa eta orduan, bai, barra egiten eta rancheroz mozorrotu da, baina mesua sartuta ez. Que está la Guardia Civil. Te vayas a la mili, que te estás haciendo un gili, que te vas a pervertir. ¿Cómo no? Y tienes que hacer tu Bera ezagutzeko ez, hori hitz egiteko eta sakonean ezagutzeko ez, baina behin harro, esan dezaket abestu nuela, berarekin ez. Euskartzeko jaietan, igo nintzen holtzetara eta berarekin abestu nun. Insumisioarena, bai. Eta bera zegoenan, nire eskubian eta, oso polita izan zen. Mila esker eta jendak erakutzen duen asko dugu. A ber, eskerrik asko zuei eta ni oso posik lan honekin eta beti irakurtzen duanean eta ikusten duanean hau edo zein orrialdea ez, beti beraren gandik, gogoratzen naiz, eta bai, amodioaz eta oso maitakorraz, bai. Eskerrik asko. Insumisión, y al sargento que lo tiren al pilón.